jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobliak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki bezan, inorka ditu nahi badu. Adan ta Ebak egin zutian, paradisuan bekatu. Gure neke eta trabajuak handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik ordutik zuan pentsatu. Denborarekin beharko zara beste baren bat kreatu. Eba edera Jose Perekin Belenen degu topatu. Hango estalpe borre batian eman zioten ustatu. Estalpe pobre horretan zeuden Jesus, Maria eta Jose. Gure munduaren ejemplorako berak nahi zuten alaxe. Hauaiziaren epela airian dabil horbera, etxe ontako jende leialak Gabon jainkuak diela. Zapata txuri paperez, euri denian baterez, nagusi jauna esan bizaigu, hasiko geran eroez. Esku xuritan papera, maian urrez platera, lotxago gorrez, eldu gerabe, jauna berorren atera. Horrokor goian izarra, errekaldian lizarra, etxe ontako nagusi jaunak, urre gorrizko bizarra. Gorriz du bizarra eta ziar surizko espalda. Herri almiko zegina dauka, Elizarako galtzara. Etxeko Andre Zabala, Tokioneko alaba, irian nator informaturik, limosnerua zarana.